Gasteizko huelgak baino 3 hilabete lehenago agertu ginen gu hemen lanean. Osa, 3 hilabete. 75. Bai. Eta orduan, ez bostean, abuztua pasatuta urreatuko ginen guona. Eta, bueno, lanean hasi pareja bezala eta pentsatu gendun, pareja bezala, baina dana zan klandestinoa zegoen zer. Eta Mirenek, Begoren amak, esan zigun, jo, a ber, eskondu barik pareja, orduen, ez zegoen esan oitxurek. Eta esan zigun, atentzio gutxio ditzen dezute, eskontzen bazerate, beste erosein bezala, ez. Eta ez, banatuta pareja bat. Eta orduan pentsatu gendu, bueno, hori egitekotan. Jonitzen ni oizporo, eta esan nion, oie, yo quiero que me deis de baja en la iglesia, porque me voy a casar, eta sanio, y la mujer está embarazada. Apura pisa emateko. Apura eskandalo egiteko. Eta bueno, eta esan zidaten apaiso baten gana jun behar nintzela ofizina, eta ofizinakoa zan, bere etxean Juan Carlos, gero erregi izango zana, egon zana. Karlista Aristegi familiekoak, diputazioak, aldinaukoak. Eta ni seminarian nengoela, Euskal Herriko historia pasatu zidan zerbait, eta agertzen zen Euskal Herriko historian, el sedicente presidente de José Antonio Aguirre, da sanion, ¿cómo sedicente? No fue votado y tal. Zarratu zen, te va a matar, marcha de aquí. Eta, gelditu nintzen ikaratuta. Eta gero, diputazio, baja ematen joan itzenean, ez da gipa, damututa edo, bera bazekien ni lanean nengoena, esan zidan, Imanol, a ver, ¿te interesa trabajar en la Diputación? Porque la fábrica, no, estoy en la fábrica y bien. A ver, yo te ofrezco trabajo en la Diputación. Bere, ez da, lehen guzuero diputazioko, Aristegi. Y yo, no, estoy en Vitoria, tengo amigos, y no hace falta. Hola. Utzi gendun, paperak eman zidaten, eta ez da, handik hilabetero lakon bat, eskontza antzerako bat egin gendun, Bilbon Zabala kalean, Trebilla, UGT-ko gero sekretari izen zaena, ezagutzen duzu? Hori apaisa izen zan. Herri Gaztetik ezagutzen nuen hori. Bueno, hori ni seminariotik ezagutzen nuen. Eta klandestinidadean, bere parrokian, kanpantorrean, alkartzen ginen LKI-ko bat, maisu bezala, eta esan genion, oye, mira, a ver, venimos a casarnos. Entonces, tal día, pero no nos vamos a casar. O sea, queremos tener el libro de familia y entonces, bueno, pues entonces, egune jarri zuen, udaletxekoa liburu de familia entregatzeko, eta begotani bakarrik. Eta hori joan zen, eta esan zen udaletxekoa gero ez juzgatukoa libro de familia. A ver, los que se van a casar son estos, esan zion. Pero no ha llegado todavía ninguno de los invitados, y entonces se va a atrasar igual hora y media. Entonces, esan zion, me das el libro, yo les entrego el libro y fuera. Eta, juzgatukoa egin zion pasa. Eta paisak eman zigun liburua, irten genduen alboko prostituta izendako
alboko tabernan, tabernako zuzendaria, neska, eta esan zion, acaban de casarse estos. Y entonces, a ver, ofrecennos algo. Eta eman zigun algo, eta egin gendun, mataderora joen, etxean esan gendun, eskondu bera, eta kito. Nire amaren arazoak apaisa ez, gero, alkarrekin, neskabatekin bizi. Etorri zan Gasteizera, apatata miren, eta nire aita eta ama. Eta nire koñatua, kotxean, ekarri zituen. Eta gu bilera bat auki gendun, huelga bezperetan eta tailerreko talde bat sortu, lehenengoko lorpena nerezat izen zen, jente bat, igande baten bilera bat egitera kanpora irten eta alkartu. Nik enuen ardorik eraten, haurek poteatzen, eta hori lortu ondoren haurekin bermute gartzen. Presentatu nintzen ni etxera, miren eta urduri bego, zer deteni dute ongo dira, zer gertatuko ete da, eta ni moskorraz. Eta nire ama, otxan dion gelditu, eta kotxean gelditu, plaza, Elizara joan zan, eta botella bat urbedinkatu hartu. Urbedinkatu hartu, etxera heldu zirenean, habitazio guzti urbedinkatu. Eta heldu nintzen ni moskorraz, miren kafea gatzaz emazitan, eta hoera. Kendu zitzaidan moskorra, eta alde egin zuten, eta hor, hemen hasi ginen bizitzen. Ospakizun berezia. Bai.